Buenos días a todos y todas. Simbolikoa dela, esango nuke, gaur gu guztiok hemen bilduta egotea. Udaletxe hau Moriarty ekoiztetxearen istorioa idazten hasi zen lekutik oso gertu baitago. Google Mapsen arabera, 480 metrotara hain justu. Soraluze kalearen 3. izan zen, orain dela 25 urte, zuek, Jose Mari, Aitor, Xabi, Jon, filmeak egiteari amesten ekin zeniotenean. Eta nork esango zizuen orduan, 25 urteko ibilbidea itxaroten zitzaizuela aurretik, hain oparoa, hain arrakastatxua gainera, eta azken arrakasta noski hauxe, gaurkoa. Loreak filma biziki garrantzitsua izan zen, alde batetik lehen filma izan zelako euskera gutxian filmatu eta Donostia Zinemandiko sail ofizialean lehiatu zena, eta bestetik gure hizkuntza mundu osoko milaka ikusleri hurbiltzea lortu zuelako. Horien artean, Hollywoodeko publikoari. Mesedez, hurbildu zaitezte zuen garaikurra jasotzera, Aitor Arnekin Jon Garaño, Jose Mari Goenaga, Xabier Berzosa eta Asier Atza. Hirugarren sekuentzia, Ilunbetik Miramonera doan errepide zaharra, gaua 2000 urtea. Ez da Donostiako txokorik eder eta emblematikoena, zergatik aipatu orduan errepide zahar hori? Hor grabatzea erabaki genuelako Moriartyren lehendabiziko sekuentzietako bat. Errepide lasaia, inorrez molestatzeko aproposa. Taldean hartu genuen erabaki hori. Eztabaida luze baten ondoren. Batek Igeldoko bideak nahiago, beste batek Uliakoak. Bete izan da horrela. Orain ere, entzuten ari zareten hitzaldi hau, sortzeko konklabe moduko bat egin behar izan dugu. Ez da erreza. Batzuetan liskar gogorrak sortzen dira gure artean, gauza mingarriak esaten dizkiogu batak besteari. Baina hori da gure lan egiteko modua. Sormena, batzuetan horren individuala eta intimoa den hori, gure kasuan kolektiboa da. Gure lanetan, autoretzarik balego, talde autoretza litzatekelako. Dudarik gabe. Hori da ziurrenik zinemagile gehienen gandik desberdintzen gaituena. Baina sormenetikak pelikulak gauzatzeko orduan zinea beti izan da taldean egin beharreko lana. Eta hor hasiera-hasieratik izan ditugu konplize ugari. Horietako batzuk oraindik gurekin lanean jarraitzen dutenak. Javi, Iñaki, Pascal, Raúl, Jon, Josean, Saioa, Ane, Ainoa, Alasne, Ander. Izen guztiak ez dira kabitzen, baina denak izan dira garrantzitsuak.